Senide maiteok, orain, 40 egun, pozaren pozez ospatu genuen jaunaren jaiotza egunan. Gaur berriz Jesus Elizara eraman zuteneko eguna dugu. Jesus aurkezteak itxuraz legea betetzea besterik ez zuten egin, baina egiaz fededunen herriari eta bidera zetorkion Jesus, Espiritu Santuak erakarririk, antzeuden Elizar Simeon eta Ana zoriontsuak, eta Espiritu berak argituta, haur txikiarengan jauna ezagutu zuten, eta pozik zabaldu zuten haren berria. Gu ere Espiritu Santuak bilduta, goazen jaunaren etxera, Kristoren bidera, ogia zatitzea arkitu eta ezagutuko dugu bera. Berriro aintzaz agertuko zaigun arte. Eta kandelak biztuta berinkatuko ditugu. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, argi guztien iturri eta egile. Herriaren guztien argia den Kristo erakutsi zenion gaurko egunez, Simeon zintzoari. Santu egizkizu kandela hauek zure bereinkapenaz. Entzun zure herriaren eskariak, argiak eskuetan ditugula, zure izena goresteko hemen ditu geranok. Bide honetik, ibil gaitezela betiko argira iritsi gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesus munduko agira, Jesus Cristo egia,
Haitza zeruetan jangoikoari, eta bakea gurean haren gogoko izakien, baina hurieta ere zaitugulako, gorazu, bere inkatuazu, gorespen zuri, hauste zagur, esfera zuri, jaiko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiaguna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jaiko jauna, jainkoaren bidor, aitaren seme. Zuk ezen dezu munduko pegadua, erruki jauna. Zuk ezen dezu munduko pegadua, entzun gure dira. Aitaren eskuian behar jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goiko Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren abitan. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko alguzi du beti erekoa, zure seme bakarra, gurea bezalako giza izatez jantzirik, aurkeztua izan zen Jerusalengo jauretxean. Egizu gu ere bihotzez garbi, aurkeztuak izan gaitezela zure aurrean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Malakias profetaren liburutik. Honela gintzo da jangoiko jauna. Begira, hor bidaltzen dut nik nire mezularia nire aurretik bidea prestatzera. Berehala etorriko da santutegira, zuek bila zabiltzaten jauna, eta zuek irrikatzen duzuen elkargo mezularia. Horra non datorren dio diren guztien jauna. Nor jasan haren etorrera eguna? Nor zutik egon, ura etortzen denean? Urtzailearen sua bezala izango da, lixiagilearen zurigarria bezala, zilarra garbitzen duen urtzailea bezala ariko da. Zilarra eta urrea bezala garbituko ditu Lebiren semeak, eta behar bezala eskainiko diote oparia jaunari. Orduan, atsegin izango zaio jaunari, Judako eta Jerusalengo oparia lehengo urteetan bezala. Jaunak esana. Kanta Familia berekoek odol eta haragi bat bera dute. Eta Jesusek ere gure odola eta haragia hartu zituen, bere heriotzaren nagusi den deagoa ezerezteko. Eta heriotz beldurrez bizitza guztian morroiz zeudenak askatzeko. Eta bere eskua luzatu die, ez aingeluei, Abrahamen jatorriari baizik. Horregatik, gauza guztietan senideen antzeko izan behar zuen, errukio izan zedin, eta jangoiko ganako gauzetan apaiz nagusi lehian, herriaren pekatuak ordaintzeko. Berak, tentaldiak eta oinaziak izan zituelako, lagun diezaieke tentaldian daudenei.
Jaunak esana. Aleluia. Moisesen legearen arabera, garbikundeko egunak bete zirenean, gurasoek Jerusalema eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko. Jaunaren legean idatzirik baitago, lehen semea jaunari eskenia izango da, eta opari egiteko, jaunaren legeak agintzen dueneran, 2 usapal edo 2 usakume. Simeon izeneko gizon bat bizi zen orduan Jerusalenen, gizon zintzo eta jainkozalea, Israelen poza itxeroten zuena, eta Espiritu Santua berekin zuena. Espiritu Santuak adierazi zion, ez zuela heriotzarik ikusiko, jaunaren Mesias ikusi arte. Eta Espiritu Santuak eraginda jauretxera joan zen. Gurasoek Jesus eraman zutenean, legeak agindua harekin betetzera. Hartu zuen Simeonek aurra besoetan eta jangoikoa bereikatu zuen esanez. Orain utz dezakezu jauna, morroi haupakean joaten. Zuk hitzeman bezala, ikusi baituten ere begiok zugandiko salbamena. Herri guztien aurrean ipini duzuna, atzerriak argitzeko argia eta zure herri Israelen eragarria. Jaunak esana. Gaurkoa, kandelero eguna, ari gara ospatzen otsailaren zian, urtero bezala. Kontu ateratzen baditugu, ohartuko gera, abenduaren 25-etik, otsailaren 2 berrogei egun daudela. Berrogei egun igaro dira Jesusen jaiotza ospatu genuenetik. Eta judutarrek bazuten alako ohitura, alako usadioa. Lehen semea jaio eta berrogei egunetara tenpluan aurkeztekoa. Horregatik, Maria eta Jose Jerusaleneraino joan ziren Jesus hautsoa bertan eskaintzera, aurkeztera, jangoikoaren aurrean tenpluan. Ohitura guztiai jarraitzen bizieten. Eta, pentsatu behar dugu, garai hartan gaur erraixagoa da, Nazaretetik aiatzen gera ordu eta laurden edo badago autopista bat, aiatzeko Belenera, baina garai hartan oinez, 3 egun emango zituzten Jerusaleneraino barkatu aiatzeko. Eta Jerusalenen hango tenpluan aurkeztu zuten Jesus. Berez, alde batetik, honek gogorazten digu, Jesusek nola nahi izan zuen itun zaharreko ohitura eta arau guztiak kumplitu. Ohartzen gera, esate baterako, Jesus jaio eta astebetera, 8 egunetara eraman zuten erdaintzera, zirkuntzizioa egitera. 40 egunetara aurkeztu zuten tenpluan. Badakigu urtero joaten zira Pilar tenplura, 12 urte zituela, bertan galdu zelako Jesus. Eta esate baterako lehen bilaten agertzen zen, nola Lukasek esaten zigun, larun bata zen, eta Jesus larun batero bezala sinagogara joan zen. Horregatik, guk evangelioa irakurrita badakigu Jesusek eta bere gurasoek judaismoko itun zaharreko arau guztiak kumplitzen zituztela. Eta honek gogorazten digu, itun zaharra eta itun berria eskutik dikoa zela. Gure erlijioaren sustraia itun zaharrean
argitu behar dugula. Badagoela bai, halako nobedade bat. Badagoela halako aurrera pauso ikaragarri handi bat itun berrian, baino beti itun zaharrean sustraitua. Eta ez direla kontrakoak, eta ezin ditugula kontra bezala ikusi itun zaharra eta itun berria. Eta beste aldetik, hain zuzen ere, baita ere, itun zaharrarekin dagoen lotura hori adieraziz, hortxe agertu zen Simeon. Nola baite, judutarrentzako, halako jakinduria eta jainko zaletasuna adierazten zuen pertsona. Alde batetik, judutarren kultura, beste kultura askotan bezala, ikaragarri errespetatzen ziren edadeko pertsonak. Batez ere, bizitzak erakusten duelako asko eta edadea daukenak normalen askoz gehiagaki bizitzaren esan genezake esperientzia ezberdinetan eta ikasten delako asko. Eta kultura askotan eta judutarren kulturan alazan hori oso kontutan edukitzen zen. Edadeko pertsonen jakinduri hori. Eta alde batetik, Simeonek urte asko zituen eta horregatik ere itzal pixka da zuen. Baina gainera, gizon zintzoa zen, gizon jakinsua zen, jainkoa maitatzen zuen eta horregatik izugarrizko itzala zuen Simeonek. Eta Simeonek bazun halako promesa bat, Espiritu Santuak sentiarazi zion, ez zela hilko jainkoaren Mesias ikusi arte. Horregatik, Jesus aiatu zelarik tenplura umea besoetan hartu eta esan zuen orain jauna utzi dezakezu zure morroi hau bakean joaten. Nire begiek ikusi dutelako salbatzailea, atzarriak argituko dituen argia. Eta horrela ikusten dugu, Jesusiak itun zaharretik nola bat ere iragarria zegoela, anuntziatua zegoela. Eta berak modu hortan Simeonek adierazten digu errealitatea. Eta esaten du gauza bat, halako zentzu sakona duen. Eta evangelioetan dezentetan agertzen zaiguna. Jesusen nolabait ere metafora bat, dela argia. Jesus da argia. Eta guk behar dugun argia. Ilunpetan gaudenean ez dugu ikusten nondik nora dijoan bidean. Ez ditugu ikusten arriskuak eta oztopoak. Eta galtzeko arrisku handia daukagu. Argia pizten denean, ordu bai ikusi dezakegu bidean dagoen arriskuak eta abar. Jesus hori da gure bizitzarako, gure izaera, gure jatorria, gure helburua, gu zer geran, nor geran, zergatik gauden mundu honetan, berak argia ematen digu, horiek denak guk ikus ditzagun. Eta metafora hori baita ere aipatzen digu Simeonek. Atzerriak argitzeko argia izango da. Eta horregatik, ohitura hau, kandelero eguneko ohitura hau, kandelak bereinkatu eta piztutzearena. Gaur egun mundua eta teknika eta asko aurreratu da, eta leku gehienetan aski dugu interruptoreari ematea eta argi eder bat piztutzen zaigu. Baina, garai batean etzen olata horregatik kandelak ziren argia ematen zuten, esan genezak zer kasi bakarrak eta ezinbestekoak ziren, eta hoxe da gaurko festa honetan irudikatzen dena. Jesus dela munduko argia, berak argitzen gaituela, eta guk nahi degula sinistu dut argi hori izatea beti. Berak gure bihotzak, gure bizitzak argi ditzala beti. Sinisten dut jagoiko eta guzti dut zeru lurren egilea. Sinisten dut Alexandre bakar Jesus Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagatik jaiztena. Pontzio Pilatoren menpean egaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta ubiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena.
zeruetara igo eta Jaungoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarrik dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren bizuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskatuko dugu bereziki pakearen alde. Benetako pakea mundu osoan nagusitu dadin. Gerrak, gorrotoak, gatazkak buka daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Hildako guziak jaunak ere baita hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu gure eskaria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Elizak pozik egiten dizun eskaintza. Zuk nahi izan baiduzu, zure seme maitea, pindos garbi zuri eskaini izatea munduaren bizirako. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin. Eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aitan guztiz, santu Jaungoiko guztidu beti horri. Zure betiko semea, gaurko egunez, eskeinia izan zen jaunetxean, eta Espiritu Santuak adirazi zuen, berau zela Israelen edergarria eta atzerrien argia. Horregatik pozez beterik, zuk bidatutako salbatzailearen biderakoa zela, aigeru eta santu guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula.
Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiokotatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dela. Afalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiokotatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horrekarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik gaur zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Eziki jortitzeneko hildakoak argitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkitu horren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jagoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotza, zuten zen duzu munduko pekatua, hemen jangoikoaren bildotxona munduko pekatua kentzen zuena, zoriontsuak jaunaren naia deituak. Egin dezagun otoi. Simeonek itxaropena bete duzun jauna. Emaiguzu eukaristia honi esker zure graziaren betea. Eta egizu hark hil aurretik. Kristo besoetan hartzeko poza izan zuen bezala, guk ere jaunaren bidera goazen hau, betiko bizia iritsi dezaguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta biharkoan San Blas eguna dugu, tradizio handiko eguna, eta janarien bedeinkazioa burutuko dugu. Jainko jauna, Blas, Gotzai eta martiri doatsua lagun degula, otoitz egiten dizugu, emaiguzu pakea lur honetan, eta betiko bizia zeruan. Eta bedinka itzazu janari hauek guztiak. Zaindu gaitzatela gorputz eta harimako gaitz guztietatik, eta bereziki eztarriko binetatik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin,
Erika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.